Elkartu gara hemen Uso Larraingo inguru honetan, Altsasuko 32. krosa aurkezteko. Aurten nahi dugu berreskuratu 4 urte pasata ez zela egiten, orduan nahi dugu bultzada bat eman eta ia jendea animatzen den. Bigarren helburua lastaketa honena da, pixka bat ere laguntzea Altsasuko Akaske lelopean. Gaztelan dauden gazte hauei laguntza pixka bat emateko eta bere familiei, eta asmo horrekin ia lastaketa antolatu dugu eta ia nola ateratzen den. Sortzen den diru guztia, egun hontakoa bideratuko da Altsasuko Akaske lelopean familiei laguntzeko. Umeentzako ez dugu ezer horrela antolatuko, baina bai nahi dugula pixka bat gero bultzada bat eman urtero berreskuratzeko krosa. Lastaketa berean 2 distantzia izango dira, 4 kilometrokoa eta 8 kilometrokoa. Eta hori, batzuk emango diote zirkuituari 2 itzuli eta besteak 4. Jarri dugu inskripzio batzuk kirolprobak webgunean. Beti krosa hau egin denean, bai etorri da Nafarroko puntako lasterkariak, bai etortzen balin badira parte hartuko dute beste mundu guztia bezala, baina bai edizio honetan nahi duguna da laguntza hori bultzatu nahian, popularari ere ireki eta inguru hauetan ez herrietan da kaleetan bakarrik egiten dira lasterketa horietan, inguru honetan ere ikustearaztea oso polita dela eta oso erakargarria dela hemen laster egitea, horrelako leku bat. Eguna, otsailak 19, eguerdiko 12, igandea da, orduan nik uste egun aproposa dela goiza pasatzeko eta gozari pixka bat egiteko. Karpatxo bat ere beti krosean ohikoa den bezala, jarriko dugu pintxo bat hartzeko moduko bat eta horrela, eta hori ere laguntzarea bezala bideratuko da. Eta kirola, festa, ingurua, hori, goiza pasatzeko modu bat. Animatzen zaituztegu, otsailaren 19an, Altsasura etortzera eta herri krosan parte hartzera. Os animamos a participar el 19 de febrero en el Cross Popular de Altsasua. Desde Lanzaleku animaros a que participéis.